Eta neskato hau, ba, egin zuena izan zen, autodefentsa feministako ikastaro batetara joan, eta bai, ba, kudeatu egin zuen, zatik azkenean, gizonezkoak ez dira Rambo, dea pertsona normalak, eta emakumezkoak ikasten dugunean indarkeria hori kudeatzen, ez jotzea, kudeatzen, nahikoa da egoera hori kudeatzeko eta hortik ondo ateratzeko. Eta emakumeei egiten dietena da jaiotzez espropiatu, indarkeria espropiatu, guk ezin dugu indarkeria erabili. Ez dakagu defentsarako eskubide naturala dana. Ezabatu egiten da emakumea sujetua bezala, eta orduan, oraindik sujetua ez den zelula eta horlako gauza askori, ematen zaio sujetu kondizio hori, eta erabakitzen da gehien balio duena noski da emakumeak barruan daraman gorputz hori. Gainera ez dakidaki zuen, baina zer daka fama okerragoa, matxismoa ala feminismoa? Ez genik esango nukeia feministak matxistak baino fama txarragoa dakagula. Ez dakit, orduan, momentu honetan ez pentsa matxismoa dela atxonen gauza bat, da matxismoa egun dago programa potentenetan, telebistan programa potentenetan, anuntzio guztietan, tipo guaienak dira normalean oso oso matxistak.